Carmenek orain 7 urte galdu zuen semea eta oso ongi daki zer den dolua. Orain bidegin elkartean aritzen da formatzaile gisa. Doluari buruzko mitoak deseraikitzen lagunduko digu gaur. Gurekin da Carmen Amezua. Arratsaldeon, Carmen. Arratsaldeon. Gietorri. Carmen, detailetan sartu gabe, baina ongi esan dugu, ez da duela ia 7 urte galdu zenuen zuk semea. Bai, justu atzo, bete ziren 7 urte, desagertuta egon ondoren aurkitu duela. Atzo, 7 urte. Albistea atzoko egunez jaso zenuten orduan. Bai, aurkitu genuen. Aurkitu zenutenaren. 28, urtarrilaren 28. Dolu prozesu luze batean zaude, nola zaude orain? Dolu egiten ari zara oraindik, ze fasetan zaudela esango zenuke orain? Bueno, nik uste dut, eske galdera da, dolua bukatzen da, ez da bukatzen, asko esateko legoke ez da, baina ondo nago, lasain nago, uste dut dolu prozesua egiten ari naizela esango neuke, ez dakit oso argi noiz bukatzen den, edo zer dan dolua bukatzea, baina esango nuke egin dudala dolu prozesu luze, gogor, asko ikasi dudala, eta eraldaketa dimentsio horretan nagoela esango nuke, eta hazkunde dimentsio horretan, eta lasai, uste dut lasai nagoela. Carmen, uste duzu denok, ez? Uste dut doluan noizbait urrutiago edo gertuago danok sentitu garela behin adin bat dugunok behintzat, eta uste duzu haserretik edo ulertu ezinetik edo amorraziotik beste aldera pasatzen zarenean dolua eraman errezagoa dela, alegia lasai zaudenean, zuk lasai aipatu duzu, edo bakeak egiten dituzunean, uste duzu badela horre aldean zenbateko modukoa? Bai, noski, claro. Bai, eske dimentsio ezberdinak dira. Eske gure modelo horretan bide ginen erabiltzen dugu modelo dimentsio ezberdinak daude, ez? Eta, bueno, haserrea eta hor dimentsio baten dago eta beste dimentsio baten dago ja, hazkunde prozesu hori. Eta horrek ez du esan nahi, esa dela azarratzen eta esa dela zertzen. Baina, bueno, beste lasaitasun batekin bizi zara, eta bizi aldozu mina eta irrifarra eta maitasuna eta zer, beste era baten, ez? Eta horrekatu aldozu momentu gogoratzen dozunean galdu duzun pertsona hori, izan alda batzutan negarrez eta beste batzutan irrifarrez, eta dakizuna da negarra egiten baduzu ere hori pasatzen dela. Heltzen da momentu bat, nun momentu txarrak dituzunean, badakizu momentu txarroiek pasatu egiten direla. Eta momentu honetara heltzen zarela berriro ere. Orduan, bueno, da hor montaña rusa bat esango genduke, eta hasieran dago horrela, gora bera handiarekin, eta gero da askoz belagoa. Baina, bueno, badauz horrela ondo horiek. Baina asko hobeto eramaten da, nik orain asko hobeto nago azarren nengoenean. Angustia hori ez baretzen denean, ez da? Sufrimentua desagertzen denean. Ze mina nik uste dut hor gehatzen dela, ez? Ze esango nuke doluan txanpoi bat dela, eta alde batean dago dolua eta bestean maitasuna, ez? Ze maitasunik gabe ez dago dolurik, osea, maite behar dugu pertsona hori, dolua gero bizitzeteko. Orduen, mina desagertzen da, nik uste dut, hori da dolu bukatzen da, nik uste dut min hori hor dagoela maitasuna ez da lako desagertzen, eta orduen, bueno, min hori mantentzen da. Desagertzen dena da sufrimentua, hori, ezin dozuna bizi, min horrekin, eta hori desagertzen da, eta beste modu baten bizi zara. Ez duzu falta motako, klaro, zelan ez. Carmen, lehen dimentsioak aipatu dituzu, eta dimentsioi buruz hitz egingo dugu aurrerago, baina bidegin elkartea ere aipatu duzu. Zu bertan aritzen zara formatzaile gisa. Zer egiten duzu edo, zer eskaintzen duzu bidegin elkartean? Bueno, bidegin elkartea 2011an sortu zen, eta
Eta bere helburu nagusia da doluan dauden pertsonei laguntzea. Euren sufrimendua areagotzeko, eta, bueno, dolu prozesu hori eta osasuntuaren eramateko. Eta orduan, zer eskaintzen dugu, nik uste, bideginen 3 arlo esango nuke jorratzen direla. Alde batetik asistentziala, eta orduen hor terapia egiten da, individuala, familiarra, taldekoak. Gero dau beste arlo bat, dala sensibilizazioa eta sozializazioa, eta orduen arlo horretan lantzen dira, ematen dira hitzaldia, solasaldia, taller bibenzialak egiten dira, antolatzen dira Arantzazun ere, dit kafeak egiten dira, gabonetan egiten da, gabonak dira eta doluan nago, eta baita ere pedagogia egiten da, eskolak eta institutuetan, heriotza eta doluaren pedagogia. Eta gero dau beste 3. ardaz bat dala talde soziala. Eta orduen hor antolatzen dira irteera kulturalak edo baskariak edo batez ere isolamenduan dauden pertsonak talde bat edukitzea, ze askotan doluan gaudenean bilatzen dugu reziprosidade hori, eta orduen igual ez dugu nahi sozializatzea, ez daukagu gogorik, baina bai gure moduan daudenekin, eta orduen errezagoa da batzutan isolamendutik ateratzea eta konpartitzea gurekin dauden, doluan dauden beste pertsona batzukin, eta orduen, hori ere eskaintzen dugu eta formakuntza. Ere, bai profesionale, bai edonori. Formakuntza zabali dago edonorentzat. Dagoeneko pista batzuk eman dizkiguzu, baina bidegin ez duzue fase ez hitz egiten, dimentsio ez hitz egiten duzue. Azalduko dizkiguzu, hementxe, pantailan agertzen dira, azalduko dizkiguzu banaka zein diren dimentsio hauek? Bai. Bueno, hauek, dimentsio hauek oinarrituta daude Alba Paiazen modeloan, eta bai nahi dut aipatzea bideginen dimentsio modelo honekin lan egiten da, baina badauka bideginek ikutu berezi bat Izaskun Andonik ematen diona, eta da errukiarena. Ostartzen du errukia ere hori, eta oso interesgarria da, aukera badukazue ekarri Izaskun errukia hitz egiteko, ze da konzeptu bat oso berriro ere rekuperatu egin behar duguna, ze lotzen dugu lastima eta penarekin eta hori, eta ez daukaz ere ikusirik. Enrik Benitok esaten zuen dala la empatia con patas. Eta da, sufrimentua ikusten duzu, empatizatu egiten duzu, baina arata osoaz, eta zerbait egiten duzu sufrimentu hori aroagetzeko. Eta hori da, errukia, eta ez pena, lastima, oike penita me da, ez da hori. Orduen, ikutu hori bada bideginen lantzen da ere asistentzialean. Eta orduen, dimentsioak, honek, lehengoa dimentsioa, dino lehengoa, normalean hori gertatzen da, baina dimentsio hauek ezin ditugu lertu lehengo, bigarren, hirugarren fase moduan. Dira, dimentsioak nahaztu egiten dira, eta gehienetan nik esan dut lehen eraldaketa eta hazkunde dimentsio horretan uste dut nagoela, baina behar bada ditut trauma edo shock dimentsiotako lan batzuk oraindik pendiente. Esan gurot hori dimentsioak. Lehenengoa da hori, trauma edo shock, eta hori da eriotzaren ingurabarrekin zer ikusia dekona. Oso importantea da dimentsio hori, oso ezberdina da dolu prozesua, eriotza oso traumatikoa izan bada, espero ez genuena, bapatekoa izan bada, espadu aukerarik izan agurtzeko, edo
edo aukera hori eukin badugu, uste badugu, jente nagusia hiltzen denean, iguel eta gaixori dagoenean, eta zaindu alixen dugu zenean, eta gozotasunean joan direnean, dolu prozesua ez da bardina, ero traumatikoa bada eriotza edo ez. Hori da. Carmen, hori da lehenbizikoa, gero ikusten dugu babes edo ukatze dimentsioa datorrela, konexio edo integrazio dimentsioa, eraldaketa edo azkunde dimentsioa, denak sakontzeko denborarik ez daukagu, baina mitoak ere ekarri dizkiguzu. Bai. Eta mito horietako batzuk aipatu nahiko genituzke. Vale. Esaldi batzuk dira, oso okerrez baldin banago. Bai. Eta hementxe dago bat, denborak dena sendatzen du, denbora behar duzu. Zer diozuzoko ni buruz? Hau, asko esaten da, eta denbora behar dugu dolu prozesurako, argi dau. Dolu prozesua egiteko denbora behar dugu. Baina denbora berak ez du ezer osatzen. Da, zer egiten dugun denbora horrekin. Zelan lantzen dugun dolu prozesua hori da osatzen duena, baina denbora berak, bestelan ezeriko ginatke, esango barrez beste mito bada, 6 hilabete, urte bete, irauten duela dolua, eta orduan izango litzateke, zertzen naiz, urte bete itzaroten dut, eta listo, ez? Eta badakigu horrela ez dela, ez? Mitoak dira, honek denbora ez du laguntzen. Beraz, garrantzitsua denbora horretan egiten dugun lanketa eta lan prozesu hori dena. Ikastetxeetan hitzaldiak ematen ere ari zarete, garrantzitsua da bide hori lantzea ere, ez da, Carmen? Noski, ezinbestekoa da heriotzari eta doluari buruz hitz egitea umetatik, ez? Eta nik esperientzia daukat nerabe batzukin, eta egia da interesa handia daukatela. Interesa handia, zuk eskaintzen dozu hori, eta irekitzen dira, beharrezkoa da eurentzako ere eriotzaz eta dolutaz hitz egitea. Ezinbestekoa da, eta barrez erek nahi dute. Uste duzu gai tabua dela oraindik? Bai, dudaiparik eriotza eta dolua oraindik tabuak dira. Nik uste dut aldatzen doala, baina oraindik ere, guk hitzaldiak ero ematen ditugunean, eta kartela jartzen ditugunean, eta hori ikusten dozu, jentea inguratzen da, eta esaten dau, kita, zer, eriotza, ez, horretaz ez. Baina gero badau, nik uste dut importantea dela espazioak irekitzea. Nahi ez duenak ez da etorriko. Baina badago jentea behar duena espazio horiek eriotzaz eta dolutaz hitz egiteko. Eta, bideginetik ere saiatzen gara espazio horiek irekitzen, eta eskoletan eta lantzen. Bidegine dauka gida bat eginda, nola landu dolua ikastetxeetan adinen araberara eta hori oso interesgarria, eta web horri aldean eskeita dago norbaitek nahi badu erabiltzeko, oso interesgarria da. Egia da etxean gazteak eta nerabeak ditugunok, ustekabean galderak braust botatzen dituzte, eriotzari buruzko galderak egiten dituzte, eta galdera horiek erantzuteko obligazioare badaukagu, gurasoak garen egin. Eta ikastetxetan gaina gu Bertsozalde Elkartean egin genuen olako ikastaro bat ezta, eta hain justu ikasle bat ez bada hildena, badalako ikasle baten gertuko bat hiltzen den momentua denok bizi izan dugu ezta, gainera behin baino gehiagotan. Eta hor, denok ezpaldin badugu ez, behintzat norantza berean parte hartzen, hankasartu daiteke, eta hortaz, egia da oso interesante dela, eta umeek noski begizabalik hartzen dutela, gaina emozioz eta empatiaz kontatzen dituzunean, izan dolu edo eriotzaren inguruko gozak edo bestelako gozak, eta uste dut lanketa hori egin bar dela.